EH Bildurentzat iraingarria da. Datorren larunbatean, Txiki eta Otaegiren fusilamenduen 50. urteurrenean, Espainiako erregeak oliten eta Guardia Zibila Bilboko kaleetan paseatzea. Espainiako erregeak frankismoaren jarraikortasunaren eta herri honen ukazioaren, zatiketaren eta zapalkuntzaren ikur dira. Eta horregatik ez dira ongietorriak Euskal Herrian. Euskal Herritarrok ez daukagu erregerik. Bestalde, iraingarria da, halaber, Guardia Zibila 3.000-tik gora tortura kasuen egilea Bilboko kaleetatik inpunitate osoz paseatzea. Ez Guardia Zibilak, ez haren arduradun politikoek ez dute inolako urratsik egin beren ardurak beren gain hartzeko, herri honetan eragindako mina eta sufrimendua aitortzeko. Nun daude beste kasu batzuetan giza eskubideekin eta biktimekin horren kezkatuta agertzen diren horiek? Ez aldute, kasu honetan ez ere esan behar. Noiz arte ahalbideratuko dute herri honetan lehen mailako eta bigarren mailako biktimak egon daitezen. Bizikidetza demokratikoaren eraikuntzak eskatzen du biktima guztien aitortza eta erreparazioa. Eskatzen du, zentzu horretan, bai Guardia Zibilak, bai haren arduradun politikoek, herri honetan izandako biolentziaren eta sufrimenduaren gaineko beren ardura partea beren gain hartzea. Eta eskatzen du ere, herri honen zapalkuntzaren ikur diren horiek, herri honetatik, Euskal Herritik alde egitea.